Amaia, hementxe gaude, 24 urte pasadia, unibertsitatean sartu ginenetik, eta zenek esango luke. 24 urte horiek pasata gero, biak batera gaudela, familia badakaula, eta lanbidea konpartitzen dugula. Egia da, sartu ginenean ez genukela idea handirik zertasi joan guzti hori, baina bueno, pixkanaka ikasten joan ginean, ez? Bai. Ni beti konstruzio mundua bizi izan duet txikitatikan, baina egia da unibertsitatea joan ginean pixkat beti joan ginela itxu bezala, ez jakintasun handiekin, urteak pasala, geroz eta gustora ibiltze ginen, eta bukatu genuen arte unibertsitatea eta oso gustora. Hasierako ideiatik, gero pixkanaka ez, bidea bilatzen joan ginen, eta egia da gauzak gero eta gehiago gustatzen joan zitzaizkigula, niri behintzat, urteen arabera, karreran bertan, bai konstrukzio aldetik, patologias, edo nahi materiales ere asko gustatzen zaian. Eta gero horrekin, egia zen, gure garai hortan, egoera oso ona zen konstrukzioan, eta esaten ziguten ikasten genuen guztik, 100% ateratzen ginean lana geneukala, eta lana aukeratzeko aukera genitula gainea. Bai, horrela izan zen. Egia esan, bukatu baino lehenago ja lan eskaintza genituen, kondizio nahiko honekin, eta unibertsitatean niri ere marraztea pixkat kostatzen zitzaidan, baino asignatura oso politak zeuden, asko gustatzen zitzaigun. Praktikoa zelako igual baitare asko, ez? Bai. Teoria totxo horiek ez ginen oso zaleak, bazegon gairen bat, ez? Legislazioan edo pixkat atragantatzen zena, baina bestela egia da praktikoa, bai topografia, holako gauzak nahiko, ez? Errealitatea eta kaldeko gauzak diala. Bai. Unibertsitatea aldetikan oso oroitzapen onak dazkagu, usteet. Oso urte politak izan dut ziala. Unibertsitatea eta gero lan munduan sartu ginen. Egia da, lana topatu nula zuregatik. Zure bitartez. Bai. Lehenengo zuri egin zuten eskaintza, baina zu ezin zen oraindik lanean hasi eta igertzeritza enpresa baten. Bai, eta ni hasi nintzala. Ni pixkat beranduago hasi nintzen lanean. Egia esan, azkeneko 22 urte hauek topera ibiliga lanarekin. Pasa ditugu krisialdi batzuk, lan askoko momentuak ere, denetarik pasa dugu. Huelgak pasa ditugu. Egia da, urte asko izan dira lanez tope ibiliganak. Baita ere urteren bat txarrak, baina orokorrean egia da lanik ez zaigula falta izan urte guzti hauetan. Alderantziz, denbora falta izan zaigu. Bai. Esan, ordu asko sartu ditugu, zuek estudio arkitektura mailan gauak ere esango nuke sartu dituzuela. Behin edo behin bai. Nik ordu asko ere. Azkenean lana zure gain hartzen duzu, responsabilidade handiko lanak dira, zuretzat hartzen dituzu obra gehienak eta dena ematen duzu. Obra horietan, orduak behar dira, egunak oso motxak egiten zaizkizu, eta dedikazio handia behar duten lanak dira. Polita dana da hori, hasieratik ikusten duzun gauza nola sortzen den, eta bere evoluzioa jarraitzen duzula, eta amaierako lan guztia ikusten duzula, eta ondo gelitu bada, horrek ematen dizula satisfakzio handia. Horrez gain esango nuke, hortaz aparte, egiten dituzun harremanak jendearekin. Jende asko esautzen duzu, azkenean ordu asko pasatzen dituzu jende horrekin, diskusio asko egiten dituzu jende horrekin, baina egia da, azkenean urte asko egiten dituzula jende berdinarekin lanean, eta nik momentu honetan oso lagun onak ditut, nire lanean topatu ditudanak. Importantzia handia ematen diot horri, porque betiko lagunak ditut, baina lanean ere oso lagun onak egin ditut. Azkenean konfiantzazko jendea saiatzen zea inguratzea, ez? Gauzak ondo egiten dituen jendea, laguntzen dizuna, eta horrekin azkenean talde lana bihurtzen da. Bai proiektu bat, bai obra bat, azkenean hori burutzeko nik uste denon indarra eta lana behar dela. Eta gero gubiak gure kasua igual pixkat berezia da,
pareja gehalako, familia bat sortu degulako, eta lanbide bat konpartitzen degulako. Askotan lagundu izan du gea direkta o indirektamente konsultak egiten, bakoitzak bere arloan, noski. Ni beti obran ibili izan du naiz, jefe obra bezala, batiz bat, eta zure kasuan zu batiz bat ofizinan egontzea, orduan. Estudio batean eta direkzioak ematen, orduan, bueno, bai, azkenean elkarrekin konsulta asko, bai lan ordutan, eta lan orduz kanpore bai, azkenean. Bai. Etxean ere deskonektatzeko batzutan kostatzen da. Bai, azkenean beti argi genekan ere altzan moduan gure bizitza pribatua separatu nahi genula laneko bizitzatik. Orduan ahalegindu gea bakoitzak bere esparru eukitzen mundu horretan eta egin ditugu gauzak batera, baino normalean bakoitzak bere espazioa zakan eta alde hortatik ondo moldatu gara. Bestela diskusio baino gehiago izango genitun eta bai, biak oso intentsoak gea gure lanean eta bai. Ni beti azkenean baita ere ondo etorri zaigu hori, egoerak hain onak ez dianean, batei faiatu izan dionean, besteak izan dugu lanarekin jarraitu eta horrek lagundu digo eusten, urte txar xamarrak pasatzeanean. Eta horrekin behintzat arazo horik ez dugula izan. Ez, suertez ez zaigu inoiz lanik falta. Igual bizi izan ditugun momentuengatik, baina guk esan dezakegu guk aukeratu degula nun lan egin. Eta hori gaur egun esatea zaila iruditzen zait. Egia da plana momentu hontan lana badagoela, baina ni gaur egungo gazteei nik uste dut gure kasuan baino zailagoa dakatela, iruditzen zait, kanpotikan ikusita behintzat. Nik gazte jendeari esango nioke arlo desberdinak probatzea, aldun bitartean behintzat, gure ikasketek erakusten digute bide desberdin asko ditugula hartzeko, nahi badegu, orduan, bide baten zentratu arte pixkat ikusi bide desberdinak zein dian eta aukera badaukazu bide desberdinak probatzeko eta horrekin ikusteko zein dan zure etorkizuneko lana edo zein dan zure bidea, bukatzen dezunean karrera edo gazteatzeanean orduan dela momentua, aukeraketa hori egiten joteko pixkanaka. Gero ere, azkenean, lan guztiak bezala, gustatu egin bertzaizu. Ni behintzat nire kasuan argi nekan eta dakat eta jarraitzen dut pentsatzen lana asko gustatzen zaitela, lana hau asko gustatzen zaitela, baina demorarekin ere ikasi dut erresponsabilidadea handiko lana dela. Erresponsabilidadea nahet esan diru asko mugitzen dalako, antolakuntza handiak egin behar dituzulako, demora asko eman behar diozulako, eta gaur egungo mundua dagoen bezala eta bizigean bezala dena dala biharko, plazoak, dirua, horrek tentsio asko generatzen du lan batean. Estres puntu asko, baita ere hori, ardura asko, egia da intentsitate handiko lana dela. Bai estudioan edo direkzioan obran, baita nik uste obra buru bezala, bi arlotan, bai. Baina gustora egiten dugun lan bat da, eta gaur egungo gaztei, ikasten dien gaztei, esan, ni ez delo ez dela inoiz euki sentsazioa konfunditu egin naizen ikan, eta iruditzen zaitela oso aukera ona dela. Baina, gustatu egin bartzaizu, gauza on asko ditu, lagun asko inditut, aukera ona dela lan egiteko. Oain, momentu txarretaz hitzen dugunean, orain txertan oroitzapen bat eukidet, konstrukzioko krisia bizi izan du genuenean, horrek bere ondorioak ere gerora ekarri ditula. Irutze zait, o behintzat hori komentatzen dugu gure artean, gazte asko unibertsitatea o aparejaretza egiteko aukera hori baztertu bezala egin zutela, eta gaur egun dakagun ondoria irutze zaitala, ez daudela, jende falta dagoela. Egia da igual bere garaian krisi horrekin jendeak erabakizula beste arlo batzutara joatea eta egia da orain igual falta hori somatzen dela, Nik ustet
egia dela beharrezkoa dela aparejadore baten lana obran eta geroz da gehiago konstrukzioko bai obretan gainean egotea eta aurrera eramatea lan horiek behar dan bezala. Guztiz ados, eta horrekin lotuta etorkizuna, ni uste dut etorkizun ona dakatela, lana ez zaie faltako, lana hor dago, momentu honetan jende asko ari da lana eskaintzen, aparejadore bezala, orduan. Bai, obra berri bezala eta nik uste birgaitzean ere etorkizuna badagola. Azkenean, gero eta eraikin adin gehiagokoak ditugu, eta nik uste ja filosofia hori mantenimendua bai birgaitzea, bultzada handi bat ematen nahi dela orain, eta nik uste horrekin ondoren on bat daukagula denontzat.